Izenburuetan aipatu moduan errugbia izango dugu gaur berbagai, emakumezkoen errugbia baina izan be zapatuan Arrasate Ordizia taldeak Bilbotarren kontra jokatu zuen, segituan ikusiko dugu partidu hortako laburpena, eta gaur taldearen, etxeko taldearen, kasu honetan Arrasate Ordiziaren gainean berba egiteko bi gonbidatu, bi jokalari ditugu gurekin. Irene Dolara eta Jana Garmendia, ongi etorri. Bueno, zen moduz, zapatuko partiduko giharretako min, erredura eta bestelakoak ahaztuta, lehen entzuntzut esaten, hirugarren denboraren ostean, bueno, gauzak beste modu batera iruaten diela, ez? Bai, hori da, bai. Bueno, apur bat sentsazio gazi gozuaz bukatu gauen, baina, bueno, bestela, giharretako min horrek eta ja oitxuta gauz, así que... Aztelenero beti gazberden, entrenamendua gogorragoak izaten dira aztelenetan. Erreduran esan dutzuet, izen be aipatu dugu, ez? Mojategi oso itxura politxakin dauela, berde-berde ikusten dugu, baina, bueno, berdegune hori be badoia urte batzuk aurrera itxen, eta berdegune hori ez da horren ondo, ez? Bertan jauzi eskero, ez da basiera moduan, ja urte batzuk baditu eta erredurak egin dituzue. Bai, nahiko berde baino ilun dau, barrotik ilun. Goma hori da, pixkate... Bai, kautxua, mina asko itxen dau. Nik uste Rubiko zelaiarekin batera, Gipuzkoako futbol zelai asko eta asko beholaxe da zela, eta bueno, etorri beharko dela horrek poliki-poliki berritzen joateko momentua. Bueno, esan duzu, Bilboren kontra, 5 eta 54 ezotzuen zapore ona itxie partiduak, bigarren zatixak akaso lehenengoak baino hobia? Bueno, nik uste dut izan zara lehenengo partetik bigarren 20 minutu horiek eta gero deskansoan osteko 20 minutuak. Hasiera eta bukara pixka deskontroloen jakon, baina erdian hor ondo mantendu ginen. Ana dela ez dakit, pixkat partidu aurretik espero zabien emaitza hori, bigarren postuan zauen talde Bilbotarra, zuek gero nabarmenduko dugu hasi berrixak zaretela, esan nahi dut talde gaztia, gainera Ordiziarekin batera osatzen duzue taldia, aurre ikustekoa esan apur bat porrota? Emaitzak guk nik uste dut emaitzai begira ez garela asko egoten, baina egisa da, nik igual personalki esaten dute, baina Bilbo aurkai hau uste dut hirugarren partida izan dela, aurretik amistoso bat jolastu den eta gero ligako bi, hau zan huelta bigarrena. Eta igual nik enaukon pentsamendu hori hain gogorra izango zanik. Enauen espero hain gogorra izango zala, baina igual apur bat bai sustotxu hartu gauden. Bai, ni be sentsazio berdina. Nik uste dut markagailua begira igual zorzorrobia halko ginen nahi, baina ikusita gertatu zen guztia, esperotakoa bukaeran. Goazen bada, ikustera partidu horrek zer eman zuen, izan be Txomin Madina lankidea bertan izan genuen, Mojategin izan genuen, horixe, Arrasate Ordiziaren eta Bilboren artekoa jasotzen. Denboraldi hontan Mojategin jokatzen duten bigarren partidua izan zen zapatukoa Arrasate Ordizia taldearendako. Eta oraingoan ere ies egin die garaipenak 5 eta 54 galdu zuten Universitario Bilboren kontra. Konfinamenduak eta bestelako konpromisoak tarteko, taldeko entrenatzaileek ezin izan zuten partidua bertatik bertara jarraitu. Horien partez, bi jokalarik, mina hartutako olatz orokietak eta intzaleku honak gidatu zuten norgehiagoka, beti ere aginduak telefono bidez jasota. Bilbotarrak izan ziren lehen entxegua eta transformazioa lortu eta markagailuan aurretik jarri zirenak, eta horrela jarraitu zuten partidu osoan zehar, naiz eta etxekoek ere entxegu egin zuten lehen zatian. Hori horrela, 5 eta 28 joan ziren atxeen aldira. Bigarren zatian etxekoek ez zuten entxegurik lortu, baina Bilbotarrek bai. Eta alaxe amaitu zen partidua 5 eta 54. Bistan da emaitza estela ona, baina urtengo denboraldian hori gutxienekoa da. Izan ere, Arrasate Ordizia sortu berri duten taldea da. Iaz, pandemia tarteko ezin izan zuten nahi beste entrenatu eta partidurik ere ez zuten izan. Denboraldi honetan hasi dira bi herrietakoak batera txapelketa jokatzen, baina ez dute batera entrenatzeko apenas aukerarik. 2 astean behin elkartzen dira. Ahal duten moduan ari dira moldatzen, eta ikaste prozesu bat da. Izan ere, Arrasateko taldean ere jokalari asko berriak dira. Eta dendenak ez dira arrasatearrak. Debagoieneko jokalariz osatutako taldea da, eta hori da albiste positiboa. Gaur hemen partidua Mojategin, ez da oikoa besta, ez da lortu da garaipen, ez da zela joan da partidua bera. Ez, bigarren partida da gurea hemen, eta
pozik zaleak etorri dielako azkana ikustera, eguraldi hon atera delako, baina pizkat holan gaxi-goxoakin geratu garez. Partida oso zaila izan da, Bilbokoak oso gogorrak dira eta Bilbokoak dira. Eta guretzat bai frustranta izan daiteken gauza bada ez dugulako igual aurrera ikusten emaitza, baina pozik egon behar gara buelta eman diogulako partidari, azkenean 5:49 oso zer geratu gare galtzen, baina buelta ematea lortu dugu eta bigarren zatia nahi ekoki dutegu baino zailago. Aurrera begira, oin saiatuko gara neska gehiago etortzen Arrasateko taldera, ze azkenean konturatu gara jendea animatzen denean jendea gelditzen dela, ez? Eta animatu nahi dugu jendea entrenatzen etortzera, probatzera, gustatzen animatzea gelditzera, eta esate bai berria garela denok, eta ez dugula beste inor baino gehiago jakingo, eta edonor etorra daitekela gurekin jokatzera. Ados, zeuen taldekideak esan dagoenarekin, ez dakit liga hasieran zepa punturaino konstiente zineten, aurten partiduetako emaitzak ez diz izango horren garrantzitsuak, hasi berri garelako, eta pixkat, jarri daigun talde hau poliki-poliki egozten, ia 2-3 urtetara benetan talde sendo bat egiten dugun. Bai, hori da. Nik ustot gu hasi ginenean jolasten ez ginela guztiz konstiente ze taldetzarren aurka jokatu digauen. Ze die talde oso potentiak, gure ligan behintzat, oso talde potentiak die. Asko, talde osoa bera txikitatik batera jolasten, eske horreia ez da berbain bierreuren artean jokuan ziar. Begirada batekin badakiz ezin bidabien. Baina, nik uste ikusten gabitzela hobekuntzak. Bai, akaso horitxe dauka txarra emakumezkoen rugbixak astearekin batera, ja maila oso on baten hasten zaretela, ez? Beste kirol jarduera baten, bakaso Gipuzkoako txapelketan hainbat kategoria egongo ziren Euskadiko txapelketaraino iritsi aurretik, eta zuek zuzenean Euskadiko txapelketa baten hasi zarete jokatzen. Bai, emakumeek ez dauki liga gehiago. Orduan, pasetan zara 16 urtetik ja senior taldietara, eta zuzenean lehenengo mailako gentian kontra jolasten. Kontutan hartuki da, jente gehiena doko neskak ez dakit Euskadiko selekzioan, edo inkluso batzu pasau di Espainiatik. Orduan, gu horren kontra goiez. Eta hori esan da, zela animatu Bailarako gainontzeko neskak, esan dugu, Arrasateko taldia zaretela, baina horten nobedaetako bat izen da, talde Zurimorian, Oñatiko jentia, beste herri batzuetako jentia, kontau pixkat, ze talde dan Arrasate hor dizi? Arrasaten partetik behintzat Oñatiko bastante dauz, egisa da, eta bastante pareko ez gauz, Arrasateko mordo bat eta gero pare bat diela Bailarako herriexetakoak. Bastante pareko gauz danok eta talde politxa da, danetik dauko, nik adibez Oñartin ez dotein talde kirolet baten bez ez dut parte hartu. Orduan, eske hortik hasitzaia eske edozeinak parte hartu lehika. Da hori izan lehik errugbisa daukan indargunietako bat, ez bereziki talde kiroletan aukera asko dau, futbola, eskubaloia, saskibaloia, baina talde giro horretan rugbisa beti izan da berezisa. Bai, batez be, hori, dana zelako ongi etorrixak, dokotzu danetik, bai, zure gorputzak azkarrak dienak, edo indartsuak, edo dana ongi etorriak. Danetarako dau postu bat, eta zure abilezia esploto bitzen da postu ezberdinetan. Orduan horregatxik nik uste dut, dala inklusiboa, ez, bai, eta gure artean, hori, gainera oso balore honak transmititzen dau, eta oso, kanpotik oso agresiboa ikusi gero ez da horrelakoa. Eta oso errespetua onditxakin jolasten da, arbitroa bai kriston errespetua aukitzen jako, eta hori nire ustez da rugbiko nenetarikoa. 7-8 jardunaldi jokatu dituzue, zenbat geratzen jatzue liga bukatzeko, akaso horixe aurtengo txarrena, ez? 15 egun itxoin behar izan dituzuela, 3 aste jardunaldi batetik bestera, tartian positiboak eta lakoak egongo ziren, eta partidu batzuk bertan bera itxi behar izan dituzte, ero atzeratu, zenbat jardunaldi geratzen jatzue? Bizpairu? 3. 3 jardunaldi. Horren bestez, martxorako liga bukatuta eta ondoren lagun artekoak, ero izen be, denpora asko da, urrengo urteko ligara itxoitzen egon arte. Bai, espero dugu gero amistosu horren bat jolastia eta etortzen dien guztiak, gu ongi etorriak partidu guztiak
borrokatzeko. Eta gero baudan igual torneo hiroen bat, edo lan, trotzen jakun guztia gu aurrera nik uste dut. Hori da. Bai. Ados, orduan, telebistan bestaldian baldin badau, neska kuadrilla bat, neska bat, horixe, rugbia probatzea gurako leukena, zer egin beharko leuke? Astelen eta asteazkenetan 7:00 etorri, Mojategira, bertan egoten garela kristongiruan gimnasioan ariketak itxen eta asteburuko kontuak kontetan, barre batzu botaten. Bai, entrenaria bronka botatzen, ez gabitzelako eser itzen. Hori da, eta ero kirol apur batein, etxera fan, deskantzau eta listo. Karribian bakarra goguak. Eta beste guztia poliki-poliki etorriko da. Bai. Izen be, esan du zure taldekidea bai, etortzen dana geratu itxen da. Zeo zer badauka rugbixak, ero zeuen kasuan talde honek. Bai, nik uste dut danak kuadrilla ezberdinetako jentia elkartu garelako eta beste bat sortu dugu. Osea, ez dauko guino bez danak diela igual kuadrilla berdinetik, orduan bakarri basaz behai, ongi etorria zara, edo zure lagunekin gure goz etorri, bai. Oso, ondo, Irene eta Iana, mila esker gaur geurera etortzearen, talde hau, pixkate gerturatzearen, eta, sorterik onena, ez dutzegu eskatuko aurtengo taldiari aurten bentsate garaipen bat edo? Bueno, bai. Eskatu bai. Eskatzearen. Libre da. Oso, ondo, segi rugbixaz gozatzen. Eskerrik asko.